Bueno, gure ustez hemen lehentasun badago, eta lehentasun hori da osasun publikoa bermatzea. Eta osasun publiko horren baitan langileena. Eta tamalez ez da irizpide hori ez da betetzen ari, zenbait sektoretan. Eta hasten baldin bagara funtsezkoak diren sektoreetan, elikadura, osakidetza, garbikuntza, zaintza residentziak, sektore horietan arazoak daude, protokolak behar bezala ezartzeko, materiala lortzeko eta osasuna bermatzeko. Hori da gure urgentzia, gure ustez, baliabide guztiak, esfortzu guztiak horretara bidali behar dira, langile horien gana. Eta hori hala baldin bada, justifika ezina da, funtsezkoak ez diren sektore horietan jarduera mantentzea. Batetik ez delako koherentea, eman dizkiguten irizpideekin, irizpide medikoak, irizpide zientifikoak izan dira hemen mahai gainean jarri direnak, eta sektore horiek irekitzen baldin badira, kutsatzeko arriskua handitzen da, ez? Berez oso larria da hemen Sidenor, Tubacex edo Aernova bezalako enpresek hartu duten erabakia. Jakinda ere, ez diela bermatzen ari langile horien segurtasuna, martxan jarri dituzte beraien fabrikak, eta nolabait ere hartu diren erabakiak, erabaki larriak eta erabaki arriskutsuak dira. Eta gure ustez, onartezina, justifikazina eta arriskutsuak dira hartu diren erabaki horiek. Onartezina da ere, gure ustetan, eta justifikazina Eusko Jaurlaritzak edo patronalak hartu duten erabakia, nolabait ere hemen lehentasuna eman nahi zaio ekonomiari bizitzaren gainetik, eta gure ustetan lehentasuna ematea koma ekonomikoari, koma sanitario, koma kliniko baten gainetik guretzako ardura gabekeri bada. Oso kezkagarria, jakinda milaka lagunen osasuna jokoan jartzen ari dela. Horregatik gure ustez eten egin behar da, funtsezkoa ez den